Kaixo egunon, bazer esan ez, nik nire bizitzan inflexio puntu bat izan zen zikloan ikastia, zikloko ikasketa gustokoak izan ditulako, ordura artekoak ez bezala, ezta? Eta zikloan bertan nibila ere, belauneko lesio larri bat izan nun, eta horren bidez fisio baten lana zeintzen ikasteako aukera izan nun, eta gustatu, eta ze kasualidadea, ziklotik bertatik fisio ikasteko aukera zola puntuatu nintzala, orduan buru belarri jarri nintzen hortan, eta azkenean zela gozan fisio ikasketa egitea lortu nun, eta gainaz sortu nahi izan nun, bertan ere fisio ikasketak egiteko aukera hortan, GMKteko zikloko ikaskide batekin egotuko aukera izan nula. Gaur egun fisio bezala nabil lanean, eta animatzen zaituzte zikloko ikasketa egitea. Netzako oso 2 urte politi izan zian, bertan ikaskide talde bikaina lortu genuen, 20 urte pasaia da honeko, eta hoen digan gaur egun bertakoekin gehatzen geha afaritxun batu beste egiteko, ezta. Eta ikus dezazuen ze garrantzi izan zuen netzako bere garaien GMKteko ikasketak, titulua beha ere hemen konsultan jarrita daukatela fisio tituluan azpian, ezta. Hoxe, animatu eta aurrea.